Ikusiko zuze irudi ederrak ikusi dugun gaur lehendabiziko gonbidatuarekin. Animalien argazkilaria delako Iñaki bereziki ugaztunak ditu. Gustuko, bere argazkien bidez baso animaliak mantentzea eta babestea zein garrantzitsua den erakutsi nahi du. Gurekin da Iñaki Atxa. Kaixo, Iñaki. Arratsaldeon, Iñaki, ongi etorri. Arratsaldeon, eseri lasa, Iñaki. Iñaki, nondi datorkizu zure argazkilaritzarako pasioa? Bueno, nik errango nuke txikitatik. Argazkilaritzarako baino, igual naturarekiko pasioa. Txikitatik ikusi izan ditut etxean betiko dokumentalak, animalienak, natura. Eta, bueno, poliki indartzen gantzen afizioi, eta azkenean erosi nuen ere lehendabiziko kamara, eta hortik. Eta izango zen momenturen bat esan zenuena, hemendik aurrera serio egin behar dut hau. Seriotasunez hartuko dut, bai naturaren nire afizioa eta bai argazkilaritza. Biak serio uztartuko ditut. Bai, hombre, azkenean igual afizio guztia bezala. Hasieran hartzen duzu pixko bat, ez dakizu ongi nola, gaten zara poliki barneratzen, gauzak ikasten, esperientzia hartzen, eta halako batean ja ohartu orduko, urtxe, Finlandian hartzei argazkiak ateratzen zabiltzea. Zergatik animaliak, ze naturak baitu elementu desberdinak, ez da? Animaliak zehazki eta ugaztuna gainera. Bai, natura orokorrean gustatzen zai, baina animaliena posible da, ikusi ditudan dokumental guzioiei esker, hortik sortu zaitela kriston afizioa, animaliekiko, zailtasuna ere badu, animaliei argazkiak ateratzea, horrek badu bertze punto bat, eta, pixko bat, hortik. Horain, irudi asko ari gara ikusten Iñaki benetan irudi zoragarria dira, eta denak zureak dira. Noski, guk instant batean, klik batean ikusten ditugu, baina zuk zenbat ordu, ez da? Klik horiek ateratzeko. Nahi eta nahi ez, pazientzia pila bat behar duzu, ordu handitz, lehenbizik animaliaren ohiturak ikasi, ikusi, eta gero, adi zain egon, etortzen den arte. Ikusten ari gara, baina ze animalia motari ateratzen dizkiezu argazkiak? Hasiera batean Euskal Herriko oihanetan biziren animaliei, batez ere hegaztikikiei, behar bada eskura daudelakoz eta errexak direlakoz. Eta, hasieran aipatu dudan bezala, nola afizioa poliki areagotzen gantzen, orain Finlandia azken urteetan, desentetan bizitatu dut, hartzekin badut alako pasio bat, eta, bertan hartzak, otsoak, altzeak, renoak ikusten aldire, eta, bai. Eta zer bazuk argazki hauen bidez transmititu nahi diozuna ikusleari? Lehendabiziko, erakutsi animali horiek badaudela, aske bizi direla, horrekin ulertzen dut, haunitzek ikusita maitatu dezaketela animalia basati horiek, eta hortik igual babestu ere bai, ez? Orduan pixko bat hori da nire helburua. Animaliak oso gertu ikusten ari gara, zure argazkietan, orain ikusten ari garen bezala. Nondik ateratzen dizkiezu argazkiak? Hain gertu egoten zara? Badira hor bi modalidade, bat eiza moduko modalidadea, hor joaten zara pixko bat beraien atzetik eta teleobjektiboa erabiliz, hortxe ateratzen dituz argazkiak, eta gero ohikoena gordelekuetan ezkutatzea da, eta bertatik argazkiak ateratzea. Eta ze sentitzen da bat hor barruan ezkutatuta dagoenean eta animalia bat, gainera animalia haundi bat edo hemen ikusten ari garen bezalako animalia horietako bat hain gertu daukazunean? Haundia edo txikia, ia berdin sentitzen duzu. Sentitzen zara ikustezin, azkenean animaliak ez daki zu hor zaudela, bera hor badabil bere egunerokoak egiten, eta sentitzen zara ere bai, eszena horren parte, ez? Hor zabiltza beti kuskusiatzen kamararen bisoretik, eta egiarran sentsazio polita da. Hala ere, babestuta egongo zara, ez da? Pentsatzen dut, kaiola bat aipatu duzulen? Gordeleku, bai. Gordeleku bat, hori da? Bai, normalki gordelekuak zurezkoak dira, halako txabola txiki batzuk, eta, bai, babes minimori ematen dizute, bai. Eta inoiz, gertatu zaizu zerbait edo arriskuen ikusi duzu zure burua, edo...
Behin, Finlandian, gordeleku batera nindoala, gordeleku ondoan bazegoen hartz bat, eta hor nahiko momentu tentsua izan zen, berez, gordelekuan beti sartzen zara margen handiarekin, suposatzen da hartzak ordu horietan lo daudela, beraien deskantso momentua dela, baina, basatiak direnez ez da dena zehatz-mehatz betetzen, eta egun hortan hartza hor zegoen, eskerrak beran ikustean izitu zela eta martxa egin zuela bestaldera. Wow! Hor bertan izan zenuen, eh? Bai, nahiko hurbil, egerran. Wow! Finlandia aipatu duzu, askotan joaten zarela, zergatik Finlandia? Arat lehendabiziko aldiz ganintzen hartzakei argazkiak ateratzera, eta, erran beharra da Finlandiak edo, taiga oianak txundituta utzi ninduela, ustut maiten bindu nintzela iritsi bezain laizter, eta, haizten aipatu duten animaliengatik ere ez, hartzak, altzeak, otsoak, jatunak, errenoak, bai. Euskal Herrian izan zara, Finlandian ere bai. Ze leku gehiagotan argazkiak ateratzen? Espainian ere ibili naiz, hor ikusi ahal izan dituzte Katamotzaren argazkiak, Ciudad Real partean, Kantabriako kordilleran ere bai, Pirineotan, Polonian, Ipar Ameriketan ere bai, bertako parke ezagunetan, Yellowstone eta Gran Canyon eta alakoetan. Eta orain arte gehien postu zaituen argazkia, zein izan da? Badira hondit, baina baten bat hartzekotan nik errango nuke 8 baten argazkia. 8 hau Finlandian atran nuen, ez nuen espero agertuko zenik, eta kriston sorpresa izan zen, eta egierran, Hauxe? Hauxe bera? Bai, polita. Hori da, 8 hori. Ez da argazki hori, zehatz-mehatz, hori biharamunekoa da, baina ezperan ateratako bat, bai. Sariak ere irabazi dituzu, Iñaki? Bai, baten bat bai. Ez naiz oso zale hola apuntatzeko lehiaketetara eta hola, baina, noiz betere sartu ditut hor argazki batzuk eta sari baten bat ere hartu izan dut bai. Finlandia aipatu dugu behin baino gehiagotan, oso okerrez baldin bagaude berriz ere joateko asmoa duzu, ezta? Bai, ojala. Prestatzen ari zara, ezta? Taldetxo batekin joan nahiko zenuke kasu honetan? Bai, kasu honetan, betianik izan dut ide hori burutan eta hontakoan animatu naiz gauzatzera, Xaraka Natur bidaiaken eskutik egingo dut bidai hau, Dani Iribarren ere lagunarekin batera, eta hoxe hor gabiltza taldea osatu nahian, aber argazkilari batzuk animatzen diren, eta ekainan martxa egiten dugun aruntza. Gogoa ematen du behintzat, eh? Bai, benetan ederra. Toki zoragarriak Finlandiako horiek. Iñaki, animalia basatiei ateratzen dizkiezu argazkiak, ez da hartzak, otsoak ikusi ditugu. Animalia etxekotuak, ez dakit, animalia etxekotu asko dago, gure herrietan txakurrak, atuak, hori ateratzen dizkiezu, enkargoren bajaso duzu? Enkarguz behar bada, duela gutea bidez, txakur bateri ateran izkion eginen alako buk bat, gero nire banaiz, argazkilari profesionala, eta enkarguz eskatzen dizkiaten lanak ere egiten ditut, baina, pasioz animali basatiak. Bai, agurtu egin behar zaitugu, Iñaki, baina lehenik eta behin galderatxo bat egin nahiko nizuke. Argazkietan ikusi dulako hartz txuri bat, baina ez zaigu iruditu hartz polarra denik. Ze hartz dira horiek? Hartz arreak dira, hemen ere gure Pirineoan eta aurkitzen alditugun bezalakoak, baina bada Finlandian, eta justuki ni joaten naizen eremuan alako rareza genetiko bat, non hartz arre ale batzuk xuri ateratzen diren. Ez da albinismoa, beste mota bateko rareza da, eta, egiarran, fotogenikoki ikeragarriak dira, eta... Hau litzake, ardi beltzak ateratzen diren bezala, ez da? Bai, alako zeo zer, bai. Artxuriak, ardi beltzak eta artxuriak. Derra, benetan. Oso ondo, Iñaki, benetan txundituta utzi gaituzte zure argazkiek eta zure lanak, eskerrik asko egiten duzunagatik, eta jarraitu gozatzen, eta ondo pasa Finlandian. Erki bada. Zere ondo pasa, eta beste espezieren bat edo deskubritzen duzu. Aberrekia de. Eskerrik asko Iñaki nahi duzun arte, eh? Bai, zuei. Ondo, segi lasai Iñaki.